Ez da oskola, ez da hortik. Andoni, esan behar dizut, gainera Bilbon badago oso tigre onak egiten dituzen taberna batean, eta horretan pentsatu nuen, baina gero konturatu nintzen ez doala horretan. Antzeko zerbait gertatu zaitzen nahi. Nik ere usten duen hortik zijoala, baina... Tigreak, jateko tigreak ez. Hau pixka gehiago gustatu zait, lantzea. Eta? Zer konta dezakezue, antzeslanari buruz? Zer kontatu dezakegu, Oiana? Galdetu coachari. Hori da, karo. Zer esan aldan? Coach jauna, zu. Bai, Esan bat duzu orduan. Nire pertsonaiak garapen pertsonalean aditua da. Uste du erantzun asko dituela, zoriontsu nola izatearen inguruan eta bizitzari aurre egiteko ze planteamendu eduki behar dan. Eta horre saltzen zaio, argazkilari bat, oso bizitza gogorra daukana, bere arazoekin, denoi gertatzen zaizkigun arazo horiekin. Eta, bera ez da hain positiboa eta hain... Piskat errealistagoa. Bueno, ez dakit, edo, izan daiteke, ez? Bueno, errealistak bere modura biak izan daitezke, momenturen batean, baina nik planteatzen duena agian sineskaitzagoa da bizitzako segun ze momentutan. Eta nire momentuan, behintzat, ez. Neri olako pertsonaia oso ezberdin, biok bakarrik taula gainean horrek lan handia. Suposatuko du, da tita jolas horretan oso da diegote beba, izen moduzkoa izan da. Niretzat egia da erronka izan dela, aurrekon pentsatzen, nire azken emanalditan 4 aktore izan gara oholtzan, karo, 4 aktorerekin ordu terdi beste modu baten, gauza gehiago eta hemen gara biok, eta da gainera, pinpan, zuk esaten zenun bezala, denbora guztian. Testu aldetik nerea, nik uste errazagoa izan dela, beti esaten dut, Andoniren testua komplikatuagoa da, aditu horren izkera eta erabiltzen duelako, beraz alde hortatik berak uste dut, lan geixo izan duela, testuarekin. Coach bat zara, zuk aholkuak ematen dituzu. Beste bat. Bizitza ona izateko, gure arazo guztiak gainetik kentzeko, ez da? Bai, edo aurre egiteko arazoi, bai. Eta ona zara. Nire pertsonaiak berak zabaltzen duen horretan siniste ote duen ere zalantzak egon daitezke. Zalantzak dituen coach bat? Bai, berak ez du kanporatzen zalantzari, baina antzeslanean zehar gertatuko zaizkio, gauzatzuk iritsiko zaizkio. Baina gaur eguneko oso gai bat. Oso. Guztiok coachen atzetik gabiltzelako, eta zemat coach farsante dabilen munduak beba. Iruzurtzaile, ez? Egia da. Iruzurrik egiten ez duena gure lankidea da. Horra gertuko da momentu batean, uste du Sandra dela. Bere ikerketa egin du, behira ze ondo dagoen. Gero eta jende gehiago ikusten dugu ondartzan. Gaurko ikuskizun piromusikala ikusteko. Konta iguzu, Maiti, zer kontatzen duzu, ze berri? Asko daukat kontatzeko esan bezala, gaur ikerketa lanetan ibili naizelako, gaurko azken zuak ikusiko ditugu, ikuskizun piromusikala izango da, eta esan behar dizuet, ez dela gauza makala horrelako ikuskizun bat prestatzea horregatik, balezea zuetxekoekin ibili garazean tripak ezagutzen barrutik ezagutzen, eta benetan harrigarria izan da ikusi duguna gaurkoan, izan ere ohituta gaude zuak kanpotik ikusten, baina zer gertatzen da atzetik, zelan prestatzen da horrelako ikuskizun bat. Erantzun guztiak hurrengo bideoan. Donostiako Aste Nagusiko azken ikuskizun piromusikala ari dira prestatzen eta gu, barrura sartu gara zelan egiten duten ikusteko. Lan asko, 20 minutun juteko lan asko daka honek. Lan hau ikusita doia aurretikan ordenadoria. Ikustero, dundago faion bat, dundago itxuna handi bat betetzeko, porque gaur montauta do, baina ezin dugu probatu. Porque probatzen badeu, kabienik geldituko ikusi gabezu bat. Muntaia, koordinazioa eta batez ere segurtasuna. 5 puntu dazkau, Igual botatzen zu batetikan, irutikan, bostetikan, pizka zabaltzeko. Hau dia azirakoak. Esatean jendia astea dijoaztenak. Hau da zua. Hemen dijoa elementu guztiak, koloriak, txinpartak, nahi desuna. Hemen dijoazte konektauta. Hau dia ordenadore txikik, olakoa daude, 156. Beti ite palmera bezala, pam. Lore ontzia izango zan bezala, lore ontzia da bekua, eta joa, eta geho lorea. Eta honek ite ditu, Gila esan beti orduri gotega, porque nahi zu atatzia oso ondo, jende asko dago. Ez dezu nahi
jaiotia. Baina imaginatzen aldute herritarrek zer dagoen horrelako ikuskizun baten atzean? Desierto batea jutea, ondo niteue. Ez? Porque zuk ezin dezu eozein tokitan hori probatu, ez? Dute ez? Ez? Ezakigun zela aina hundia, hainbeste koloriak, egunero desberdina, nahiko harrigarria da. Urte asko daramate eta dana kontrolatuta izango dutela, pentsatze. Amarrak eta 28 minutu, zuzenean Balezea etxearen ikuskizun piromusikala ikusteko prest. Gero eta jende gehiago dator, ondartzara eta inguru honetara pasealekua ere betetzen delako. Ikuskizuna mundiala, eta ikusi dugu Euskal Herriko zuetxe ezagunenetako bata Balezea. Eurek egiten dituzte, ikusi duzu, eurek egiten dute euren produktua bai diseinatu, bota, artisau lana da. Oso arriskutsua da lana gainera. Pertsona batek galdetzen zuen, nola egingo dute frogaketak, begira, Berantebilla herrian daukate fabrika, eta gainera Berantebilla herritik urrun dagoen gune batean. Ez da Indonesiara? Ez, han daukate fabrika badazpada. Baina herritik aparte. Oso, dana kontrolatuta daukate. Donostiarra, oian ezinbestekoak dira zu artifizialak hirian. Egunero, 90.000 lagun batzen dituen ikuskizuna harin esaten da, baina ikaragarria da. Badaukazio zerronek, ez da? Argia betetzea. Badaukazu zuek umetatik bebai jasotzen duzu, ez da? Bai, nik uste txiki-txikitatik ohitura dela hori izozkia eta suak ikustea, ez? Eta badauka zerbait berezia, eta gero Andoniri esaten ari nintzen. Eta zuk esan duzu, artisau lana zelan dagoen hor atzian hori guztia prestatzen izugarria da, eta pentsatzen jarriko bagina, ez? Baina bai, nik uste dut Donostiarrontzat badela zerbait edo momentu berezia gauek hori. Gero sekulako maila dago, hirian, mundu mailan 3-4 hiri daude, eta Donostia hauretako bat da. Badaukagu sorte hori, bai, Andoni, ez dakiz zalezaran edo ez, baina behin aurrien ikusita gustora ikusten dira. Bai, nik uste, ez, behin ja aste nagusian sartuta zaudela, geldialditxo batzuak ikusteko beti egin behar dela, ez? Beti egiten da, eta bai, nik ere ala egin izan dut. Aurten lehen komentatzen egin izan, ez dudala aukerarik izan, gaur arte, gaur aprobetxatuko dut, baina bestela bai, urtero, zuak bi gauetan edo gutxienez, ikusi berria. Eta zaudeten lekuan ere, guri esker ere ikus dezakezu, Bai, hori begia da. Barkaidazu ez da gauza bera, baina... Ez da gauza bera, baina aizu. Baina arrazoi. Jende askok ikusten du, bide batez ja eskertzen dugu, eskerrik asko, hor egoteagatik, gauero, hor zaudetelako, eta guk badakigu. Lan askorekin ibili dira, bai bat eta bai bestea. Begiran hau, oiana bestelako kontuekin, bizitza goiti bera aldatuta segurazki, eta Andoni zemalan, barriro berreskuratuta bai azemanita eta kontuak, basabiltzatela nien horrek sekulako lana daukalako atzetik. Bai, egia esan, eta nik esango duke orain denboraldiak motzeagoak izaten direla guretzat, bai esagunetan, eta eskertzen dugu, ze ja adin bat daukago, eta ja ez da lehen bezala aguantatzen. Baina bai, pozik eta gustora gaina lagun artean, familia artean esan genezake. 20 piko urte, zu lanien, bai azemanitan. Telebista koloretan zan, justo, larri egiten. Niko goretzen onduen egoten ginelako guk kuskuseroak egiten da zuen bai azemanita egiten, eta pasadira bi hamarkadatik gora. Pasadira. Telebistak ematen du, eta Oianaren kasuan ere bai, goinkalen egon zinelako. Euskal Herrian du. Zenbat urte horrere hamarkada batzuk. Herriak nire egon nintzen. Bai, baina ez genuko entzitu, bai, hori baina, nabarituko zenun, goenkale ja dagoeneko Euskal Herriak duen teleserie mitikoena, esango genuke. Hor bai, telebistak laguntzen duela, ez? Bai. Nik uste dut, hemengo aktore askorentzat, eskola eta arrobia izan dela goenkale zalantzari gabe. Ni 15 urterekin hasi nintzen hor, baina ez naiz bakarra hain gazte edo hasi zena, ez? Eta nik uste dut izan zara guztionzat izan dela kriston esperientzia eskertu behar degula, ez? Egintzen apostua. Eskertuko genituzke olako proiektu gehiago ere, Baina bai, nik uste dut izugarria izan zela goenkalek egintzuna aktorekiko eta tekniko asko ere pasadira bertatik eta gero
zine munduan ere badabil jende asko bertatik edo hasi berriak egin pasatakoa, adibidez Javi da orain Agirre gogora, eta bai, arrobia denontzat. Datozen gaztetxuentzat bezauek ikusita lekua, okerrezpan hau hezkuntzarekin behibili zara lotuta oiana, eta irekasten zederra dan antzerki egitea, umeei. Bai, eta magikoa da, ze gaina hain inusentzia beraiek dute ez, eta hain erraz egiten dituzte gauzak, gero pentsatezu, nik orain ez nuke hola egingo improvisaketa bat, ez, edo olako zerbait, baina beraie daukate beste zerbait barruan, eta oso ederra da antzerkia. Freskotasuna, ez da, eta inozentzia hori ere, eta eskertzekoa da. Aktore baten lanean ikusi dut inozentzia mantentzea ere garrantzitsua dela. Eta jolastia. Eta Andoniri behitu. Zaldi lasterketak, joango gara zaldi lasterketak. Venga, apostu behiko. Venga, apostu. Hau esatean beti, egun hau heltzen denean, Andramari egun heltzen denean, eta Donostiako hipodromoarena gertatzen denean, Urrezko Kopa, beti gogoratzen dut Mark Sanaien pelikula bat. Bai? Zaldi lasterketen pelikula bat. Ez dakit zergatik, ez dakit Mark Sanaien pelikularen antzeko panorama ikusi ote duzun, Eleder, Gabon. Gabon, Claudio. Panorama hori behintzat zaldiak zeuden jende pilo bat giroa izugarria zen eta hortxe ibili gara, eta Donostiako hipodromoan arratsalde guztian zara inbeste, lasterketa ikusten apostuak noski ikusi ditugula, jende pila bat izan ditugu inguruan, elegante, eta gainera seriotasun esango dugu puntu batekin ere, haientzat gaurko eguna ze importantea den, eta gu murgildu gara, haien giroan, galdetu diogu ez bakarrik apostuei buruz, baizik eta outfitei buruz, hau da, janzkerari buruz, ze elegante etorri dira. Ikustera goaz. Aste nagusiko azkenengo eguna da gaur eta noski hipodromora etorri gara. Zertarako? Gaur Donostiako 58. Urrezko Kopa ospatzen da hipodromoan eta ze giro dago, galdetzera goaz. Argo plana pixka lagunekin egotea, lasterketak ikustea eta diru pixkat irabaztea ez. Atxalde pasa etorri geha honea eta ondo, ambiente polita da eta oin pixkat apostatzea asmatzen zeuzer. Ideiarik duzue apostuei buruz? Egia esan da, oaintxe bertan genezkan hemen lagunak ChatGPT galdetzen, zer da nobena. Irabazlea Sir Edwardi, pronostikoak ikusita gero, esaten dugu, hau agian gurea da. Gure biloak kanpoan bizi dira, zeutzeko Urrezko Kopa hau. Gainera elegante jarri zarete gaurko egunerako. Bueno, normalki. Nik uste dute ondo etorri behar dela, ez da? Eta azkenean ikustezu jendea dotore etortzen dela. Garai batian oso dotore etortzen zen jendea. Gaur egun ja pixkat normalago. Bazkaldu iten gaurko egunen, eta era honea etortzen gara zaldi karrerakin. Apostu egititugu, irabazten dugu 2.000 bat euro eta etxa voltatzen gara, beti hori iten urtero plan hori. Gurekin etorri beharko nahi zurren urtean? Apostuak baina beti izan behar da neurri mailan. Momentuz ez goaz galtzen eta ez da gutxi. Ja irabaztea, ja premio handia, saria. Giro ezin hobea ikusten ari zareten bezala hipodromoan eta arratsalde guztian zehar horrela jarraituko dute. Apostuak gora eta apostuak bera. Zuzeneko irudia Donostiatik, Barratxaldean, Urrezko Kopa, hipodromoan ere ibili gara ikusten duzue, baina orain plana, ezinbesteko plana, berehala 10 minututan hasiko da, ikuskizun piromusikala izango da. Musika eta suak bat eginda. Hau ere posible da, hau guztia ja automatizatuta dago, asko evoluzionatu du honek guztiak esan dugu artista plan horrek, baina ikusten duguna, egia esan oso ederra izaten da, eta gogoz gaude ikusteko, Eta zuek gozatuko duzue. Imaginatzen dut horrelako, ez dakit horrelako ikuskizun piromusikalak noizbait ikusi duzue? Nik esango duke ez, Lehenengo aldia izango da? Nik ez dakit txikitan behin ikusi dute nuen, baina gogoa daukat gaur bereziki. Gainera, esan nahi dut teknikari esker, 124 ordenagailu erabiliko dituzte, sinkronia guztia osatzeko, 60 pertsonek osatzen dute dana oso, dana neurtua, eta espero dugu dana ondo ateratzea, zuek ikusiko duzue. Dana neurtua dela, hemendik aurrera zer? Neurririk edo, esan nahi dut, antzeslanarekin eta bai esemanita, laster, proiektu gehiago. Bueno, antzeslana noski, oaintxe jarri dugu martxan, eta bai, udazken negu parte horretan. Zornotzara ez da? Bai, Urrian, hori da. Antzerlana ikusi nahi dugulako. Hori. Data esan mesaden zen. Urriaren 9 ostirala. Urriaren 9 Segaman. Segaman. Eta gero... Bueno, Txalo produkzioaken lana da, eta euren web-orrian seguru ederto ikusteko aukera egongo dana. Nik escape roomekin ere jarraitzen dut, Txaloren produkzioak hau ere,
amak lanarekin ere uste dut oraingoz emanaldi bakarra geratzen zaigula, eta geronik, irakaskuntzan jarraituko dut, Euskara Antzerki, zinemaldian aurkezle, sartxeta, gustatzen zaigu. Nola egiten da lau antzeslan buruan eukiteko? Oso zaila iruditzen zait. Ja, egia Gugarana, ez duna buruz ezer ikasten, iruditzen zaizu, benetan, aktoren lananik miresten dut. Gero egia da, behin ikasita mekanikoagoa izango dela, baina lau antzeslan buruen oiana? Bai, ez dakit nola egia da, baina geratzen da hor, ez esaprezu, gogoratuko aldut. Bai, hasi eta berriz ere ateratzen da, egia da hor geratzen dela. Misterio bat, da, ez dakit? Nire kasuan hardwareak laguntzen du, tamaina dago eta hemen tokia dago. Memoria handia dago. Baina softwarea da importante. Horrek kalentei pizkat, eta adina aurrea dihoala unik gehiago. Hola, txuriz gelditu antzareten noiz bai? Ze horrelakoak egongo dira, ez? Nei behin bakar gertatu zait. Zer gertatu zen? Madrien egiten ari nintzen, antzeslan bat, eta batean, askotan egiten ditugun hankasartzeak, askotan hitz egiten dugu gure artean, pentsatzen badezu, esaten badezu, orain ze esaldi zatorren, orduan blokeatzen zara eta ez da ateratzen. Pentsatzen ez badezu, badator. Eta ni hasi nintzen, esaldi hau etorriko zait. Ze sentsazio. Bota nuen esaldi bat, esan hau botakoen. Baina nire lankidea eskerrak konturatu zen, eta eman zian oina pizkatatzea bueltatzeko, eta jarraitu genuen, eta etzan bat eren abari. Ondo, eskerrak, lankideen aritartako. Eskerrak, Ondartzara goaz, bertan ibiliko dalako Sandra mikrofonoarekin, jendetza esan dugu, ia 1.000 pertsona biltzen gara, ez Ondartzan bakarrik noski pasealekuan, Donostia osoan, baina ikuskizun hau ez du inork galdu nahi, Sandra. Bai, ederra giroa hemen Ondartzan, jendez gainezkazuk esan bezala iazki, eta esango nuke nervioak direla nagusi. Ana, Gabon. Gabon. Ze moduz gaude? Oso ondo. Irrikitan, hasten den, ja minutu gutxi falta dira, eta, etorri gara nahiko goiz, hasi que desiatzen. Leku hartu duzu, hori importantea. Bai, pasiatzen geundela ikusi dugu ja jendia aulkiak hartzen zegoela, eta esan dugu gaur, jetxiko gara lehen bailen, bokadilloak erosi, eta benga, Ondartzara. Planazo. Inoiz ikusi alduzu zuek horrelako ikuskizun piromusikal bat? Bai, hemen bertan. Beste urteren baten ere ikusi dugu, normalian goitik, barandiatik, baina aurten ikusi dugu hainbeste jende, esan dugu, benga, guazen goiz eta Ondartzara. Ordan gogoak aste nagusiari agur esateko, ez dakitera ezin hobean. Bai. Politia izaten da, zuak gustatzen zaizkigu, eta musika bai, eta pasatzerakoan entzun ditugu ensaiotxo batzuk, eta oso musika ederra ematen du, así que gogoz, nolako ikuskizuna. Gaur ezagutu dugu Ana zeinek irabazi duen aurtengo urrezko maskorra, ez dakit, zer iruditzen zaizuen? Begira, egia esan egun horretan nituen ikusi, Valentziakoak, ezta? Eta, niri gustatzen zaizkit batez ere zaratatxoak direnean zuak, así que suposatzen dut egun horretan izango zirela ere. Bai. Gozatu gaurkoak, eskerrik asko. Bale, mila esker zuri. Hemendik ibiliko gara, Anak esan bezala, minutu gutxi gelditzen dielako, azken zuak ikusteko. Ondartzan zuak ikusitakoak gara danok. Hemen egin dugu tradizio hori, elatu ere aipatu duzu. Eta? Betetzen duzue? Ni zuak eta izozkia batera, baina gero, gizonezkoa naiz. Zuki gauza batera ezin. Normalean zer izaten da, zuak ikusi eta ondoren izozkiarena, ez? Bai, nik uste egin ditu dela danak, batera, aurretik, ondoren, izozki bat, edozi momentutan niri ondo sartzen zaitu. Zein da izozki honena Donostikuen? Donostiar batek? Ez dakit hor sar naiteke. Zaporea edo, niri asko gustatzen zait, krema errusiarra, ez dakit ezagutzen duzuen, estratxatela intxaurrekin. Ze ona? Estrateatxela? Baina izozki denda batek bakarri dauka. Esan dezaket izena, baina ez dugu egingo igual. Bueno, ona ekartzen baldin badituzte, bai. Esango dugu orduan. Intxaurrenatan niri gustatzen da. Arnoldokoek nahi badute paseatzen etor daitezke, urbil daude gaina, ez? Etor daitezke olaxe, nahi dutenean. Ni nagoen egun batean, jakina orain txek. Eta bestera pasako gau, hemendik atetako? Hoi ere bai. Andoni, klasikoagoa zaporetan edo ez? Niri aldatzet zaporea, Segun dudan bata edo bestea, ez daukat horrela. Goatzen naiz, 80ko hamarkadan, aitonan naiz, pitufoaren azan. Pitufoa. Eta, tamin gaina gara urdin. Ondo. Tita baten, minutu pare baten hartzeko dira zuak, eleder zer dio jendea pasealekuan. Entzuaik ez.
Lagunekin gaude, lagunak egiten ari gara noski. Azkenengo egunera arte lagunekin eta Zintia dugu, Gabon. Gabon guztioi. Gabon, hementxe halako kutxa batekin aurkitzen zaitut. Kontaita zuze plan izan duzuen eta zer dago hementxe barruan? Bai, pues ni kuadrillakin etorri naiz gaur eta gure plana pixkat afaltu eta tortilla hartu dugu. Ikustera guaz tortillari, Eba. Bai. Ikusi zeitxura, Erdia dago zeia da sizarete. Bai, hasi gera. Eta, pues, espero dugu beste erdia geroxiago afaldu edo agian biharko, ez dakigu. Suak eta gero izan daiteke, ezta? Bai, izan daiteke. Su artifizial musikatuak edo piro musikal esaten dioguna. Zer espero dugu, ze gauza berezi eta berria, ez dakit? Bukatzeko halako txampa bat ez da? Bai, hori da. Bukatzeko primeran gau. Nik espero dut, ez dakit, gau espeziala izatea, soinua, koloreak eta lagunekin momentu ona izatea. Eta, bueno, pues agian nik entzun dut kantu ezagunak. Badira? Bai, badira. Eta, bueno, pues... Ea ba, misterio bada, ez dakigu zer izango den, seguru ondo dagoela, zuek disfrutatzera torri zarete, beraz, eskerrik asko minutu batzuetan hasiko da. Bai, orduan, pero espero dugu. Zindia, eskerrik asko eta Gabon, bale, ondo pasa. Zuei. Bai, minutu baten ikusteko eskerrik asko, eleder tortilla hori arearekin oso gozo egongo da gero. Area pur batekin, ondo. Nola gordeko du hori biharko mesedez. Biharko mesedez. Ekar dezala. Ikuskizuna musika eta zuak esan dugu, lehiak eta amaituta daukagulako Piroteknia Valentziana historia egiten Donostian, gaur etxeko zuak, Claudio, Euskaldunak. Etxeko zuak, balezea, 150. urte hurrena ondo ospatzeko, hemen daude, Donostian, esango genuke zu artifizialen katedralean edo behintzat lekurik gorenenean. Zer egingo duten? Su artifizialen historiaren errepasua eta horretarako oso kantu eta abesti eta musika ezagunak erabiliko dituzte. Zuek ezagutuko dituzue. Ondoren ere hitz egingo dugu, ia baten bate ezagutzen duzuen. Oiana eta Andoni guk konbidapen egin gurekin zuek ikusteko. Eta gero amaitzen danien ia ikuskizuna zeuen guztekoa izan den esango dugu. Eskerrik asko etortziarren, tartetxu hartziarren gurekin ikusteko. Hau benetan ikusgarria izango delako azken eguna Donostiako aste nagusian. Bilbo, datorren astean, astebete daukagu. Astebete daukagu atxeden, gaur gozatu honekin astera guaz.
erdian Loyola, erromeria zahar, antxen ikusi nuen, eskatxaba plazar, xoria baino ere, hariniago dantzar, uraxe bai polita, hain politi bazar, esan nion desio, senti nuen gizar, harekin izketa bat, nahi nuela izan, erantzun zidan ezik, atseginak nezan, adituko zidara, zerrain nion esan. Zer esan nion eta nola erantzun zidan, dama polita zera, polita guzti zai, baina nala ere zaude, oraindik ez tongai tezen bio, esan zarazu bai, nik zurekin ez kondu,
Etxearen ikuskizun piro musikal zoragarri honekin Donostiako 2026ko aste nagusiari bukaera ematen diogu. Zenbat gozatu dugun musika, argiak, zua, Oiana eta Andoni gozatu egin dugu, Bai. Luze, jonda baina, Bai, luzetxu hau, hau ez delako lehiaketa, eta apurtxue luzetxu hau, ulertzen da zergaitik horren beste jende biltzen dan hau ikusten. Ikuskizuna mundiala izan da. Oio ipurria egin nago? Bai, eskerrik asko gonbidatzea gari eta horako dugu. Bueno, gogoratuko dugu, antzerkiarekin, tigrearekin, Oiana eta Andoni batera, holtzetan, eta besteak beste, bueno, Andoni telebistan eta ikusiko zaitugu. Bai, hortxe biliko gai, iraian, bueltan, baina zamanditarekin, bai, hortxe biliko gai, bai. Eskerrik asko, etortziarren gure gonbidapenari, bueno, bai, ez esatierren beti ederra. Zuek ikusti, eskerrik asko bikote. Eskerrik asko, gurekin partekatzeagatik. Azken egun hau partekatzeagatik egun emozionantea da, baina... Bada, emozioz beterikoa eta horrelako ikuskizuna ikusi ondoren, eta entzunetan ondoren, haizu, gure lankideak, Eleder, Maitia, eskerrik asko, egitako lan guztiagatik, ondo pasa aldezu. Oso ondo pasa dugu eta mila esker zuei, Claudio eta Ilaski, eta orain, Bilboko jaien gogoekin, hori izango du, gutxi barru datoz. Besteak beste, laukotea martxan Bilbon egongo garalako lantalde bai, baina hemen laukotea telebistan agertzen garan laukote hau hementxe preste Bilbon. Sandra, pozik joango gara. Benetan ederra izan da gaurko ikuskizuna eta benetan ederra izan da urtengo Donostiako aste nagusia ekipazo. Penarekin aio esaten diogu, hobeto esan da hurren urtera arte, baina orain Elederrek esan duen moduan pilak kargatzera goaz, eta laster berriro elkar ikusiko dugu nun eta Bilbon bitartean zaindu. Zeirudi ederra ala ere, ulertze horretan, Sandra, gozatu egin dugu Donostiako aste nagusia aurreko larun batean hasi zen, gaur azken eguna, abuztuaren 15garrena, ederra izan da, ze su artifizial lehiaketa ederra ikusi dugun gozatu egin dugu zuekin. Maila altukoa! Piroteknia Valentzianak irabazi du, baina beste gereizuarrizko ekitaldiak eskaini dizkigute. Hau, agur baino, laster arte izango da, Ilaski. Zapatu da, Zapatu, Geratuko gara, larun bata. Azte nagusiak gozatzen? Zaguezen zer da, Etzakit ikustera goaz. Claudia Plazer bat, zurekin egotien. Larun batean izango gara Bilbotik. Hori da. Gertatzen den guztia zuzenean kontatzen. Aste hona pasa, eskerrik asko Gabon. Euskal Herria. Lauak esan ari zergaitik, irripar batekin ez zauden irekin, lasai metian